Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur elektrizitateko ariketa bat ikusiko dugu. Ariketa honetan omen legea praktikan jarriko dugu. Ariketa kasu honetan tentsioa eta intentsitatea emango digute eta gu erresistentzia kalkulatu beharko dugu. Gogorazteko omen legea, zer dio, tentsioa, berdin intentsitatea bider erresistentzia. Kasu honetan erresistentzia kalkulatu nahi dugunez, tentsioa berdin intentsitatea berdin erresistentzia. Datu txikitxo bat, zuen gogorazteko. Erresistentzia horrela marraztu leike, baino bebai marraztu ezakegu modu honetan. Malguki bat izango balitz bezala. Ados, bi eretara ikusti dezakezue. Beraz goazen ariketakin. 10 volt zati 2 amper, erresistentzia, kasu honetan izango litzateke 5 ohm. Ez dizuet esan, gogoratu, noranzkoa, polo positibotik beti polo negatibora, oso garrantzitsua tentsio korrente zuzenean. Bigarren kasu honetan, berdin, 20 zati 10 izango litzateke 2 ohm. Hirugarren kasu honetan, 14 volt zati 2 amper, erantzuna 7 ohm izango litzateke. Zuek nahi baduzue, ez da beharrezkoa zuzenean jartzea, baizik eta egin dezakezue osorik. Izango, hau da, 14 zati 2, berdin 7. Zuzenean egiten baduzue, nila praktikatu dalako, ados. Laugarren adibide honetan, ikusten dugunez hemen intentsitatea nahiko arraroa da, baina, beti bezala, bat zati 0,5, 2 izango litzateke. Beraz, 2 ohm izango litzateke erantzuna. Bosgarren adibide honetan, 6 volt zati 3 amper, emaitza 2 ohm izango litzateke. Eta azken adibide honetan, 2 volt zati amper bat, erantzuna 2 ohm izango litzateke. Beraz, hau izan da dana. Gogoratu, erresistentzia kalkulatu nahi dugunean, beti tentsioa zati intentsitatea kalkulatu behar dela. Ados, beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik eta gogoratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.